Steven Spielberg egun meritu emango diogu, gaizkari berak aukeratutako gaia bizok gauzenien, 3 kasu honetan, astarterako ja gaia daukago. Bai. Abaro eta bizok gauzenien, ostegun inor gauzan dena, ze gai izango dugun, orduen gaizka gu pozik zatozen bakotxien, ideiak argi eta garbi. Zergaitik gai hau? Bueno, zergaitik lehenik eta behin egia da, edozeina hitzakia bilatzen ari nintzela Spielbergri buruz hitz egiteko, baina egia da hitzakia nahiko, bueno, datu nahiko potoloa. Lortu duena, kasu honetan, dela zinemaren historiako zuzendari batek inoiz lortu ez duen, bueno, ez dakit errekor bat edo datu bat. Dela 6 marka desberdinetan, lortu du izendatzea egotea zuzendari onenaren Oscar sariaren barruan. 6 marka desberdinetan. 75 urte dituela kontuan izanik, pentsa ez, ia bizi osoa pelikulak zuzentzen, pelikula oso onak zuzentzen, jarraian aipatuko ditugunak bezala, zegiraben, Aitor nahiko eskuzabala izan dela netekin, hemen aukerak eta pelikulak aukeratzerako orduan egonda hemen olako zea bat, baina Aitorrek utzi dizkit lehenengo laurak aukeratzen, baina Steven Spielberg nire iruditzen marka ikaragarria ezarri duela, eta itzaki hortatik tiraz, gaurko gaia Steven Spielberg haundia. Eta perspektiba zipintzen badugu, begire bilinazten, 70 markada, zinia jaiosala, 125, 126 urte dira. Hau da, Spielbergek egin dau urteko pelikularik onenak egiten, zinearen bizitza erdi. 70 urte. Hau da, ez da edo zelako dartua. Eta sasoian dau, 75 urte bai gazte dau. Hori, begiratzo zute esango, ez da. Eta gazte eta aktibo eta hori guztia. Bale, norra ziko da? Pinpan. Gaizka, hasi. Ne hasiko naiz, guztiak aipatu genitzake, baina iruditzen zait... Antzerkita guztiak. Iruditzen zait, abentura, nire haurtzaroa, 80ko hamarkadan, hasi eta jaio ginenon artean, abentura hitza, pertsonai batekin lotzen dugula zuzenean, eta hori Indiana Jones da, zalantzari gabe. Nire Indiana Jones iruditzen zait, abenturazko generoaren barruan egin den sagarik onena, zalantzari gabe. Eta apur bat, esango nuke urten poderio ez dakita Aitor adosango daina, pixkat abenturaren genero hori apurra galdu egin dela, azken urteotan. Batez ere abentura, eta kasu honetan modan jarri zuen pixkat Indiana Jonesek, abentura eta noizamen umore pixka bat sartzea, ez? Eta umorearekin batera baita ere testu ingurua, alegia. Testu inguru hori ze garrantzitsua zen, ez bakarrik abentura. Kasu honetan Bigarren Mundu Gerratea, naziak, fantasia apur bat ere, baina, nork ez du gogoratzen, nork ez ditu gogoratzen Indiana Jonesen abenturak. Hemen euskaraz ere ikusi genituen gainera. Hor, irudietan ikusi ez duten pertsonaia, gazteleraz taponzena, txinetarra hemen zaparro bezala itzuli zen, zaparro, marabillosoa. Eta, nire haurtzaroko pelikula horietako bat zalantzari gabe, eta nik ustot, Spielbergen ikur horietako bat ere bilakatu dela Indiana Jones. Entzuten gabiltzu musikile, aipatu behar dugu, Spielbergen pelikule askotan. Ze soinu banda, aztezin. John Williams, ez dugu igual horrek beste programa baterako emongo leuke, baina bai. Aktoriak ineuki ez da bena, ikusiko dugu, aktore fetitxe edo zuzendari batzuk baduke, baina, igual da, aipatuko duguna pelikulak ikusten dugu zen enean, ez da? Spielbergen ezaugarri nagusietako da, hori ez? Edo zer eri mototu, edo zer genero, bardintzako, berak ideia bat dauko, bardintzako ze genero dan, ze estilo dan, ez da lerratzen beti antzeko zeo zer egiten, beste zuzendari asko, espezializatzen dira zemura, ez? Danik aukeratu duten lehenengo pelikulia da horren adibide, ez da? 77an, behitu zemat urte pasa dizen, Close Encounters of the Third Kind, ez da? Encuentros en la tercera fase modura ikusi genuna, eta zena, zientzia fikzio purua, ez da? Hau da, estralurtarrak. Gero, barriro, ekarriko ebana, baina hemen zan bizkat, zientziaren ikuspegi horretatik, ez? Duela ondala urte bitxi, Arrival, Denis Villeneuven pelikuliak, ekarri emana berriro, ez da, gora ipatu zana, bale? Estralurtarrak, baina ez hainbeste erasuak eta inbaditzera datoz, da, aurreko hamarkadetan gerra hotzataren ondorioz Hollywooden egon ziren pila bat pelikula modura, ez? Zientzia eta estralurtarrak etorriko balire edo kontaktatuko balute gurekin, nola, harremanduko ginateke eurakin, ez da? Eta ze beldur, humano sortuko jakun hor, ez? Eta alde horretatik hori, estena bat musikien bitxartez, ez? Askotan dana da, bai, hitz egingo leukie, askotan ikustu estralurtarrak martzianuak eta inglesez berbetan, hau ez da, holan ezin jaizan, ez da? Zelan, musikien tonuen, tonu ezberdinakin, komunikatzia lortzen da, kulturiari buruzko, gogoetia bai horratzian, hor ikusten genuen esten horretan. Nik, ontxe gogoratu naiz, errepasatzen, Arrival gero, ostras, zelan igual edaten da bai pixkat,
pelikula honetatik, ez da. Eta efektu digitalak ere, ez? Ze gutxi zauden garai horretan, baina fisikotasun horrek ze xarma zuen, ez? Elena Indiana joan zaipatu, eta atzetik zijoan bola hori, kartoizkoa zen, baina bagenekien egitazkoa zela, ez? Eta bazuen xarma berezia, eta bueno, Aitorrek aukeratu duen hau ere nahiko berezia iruditzen zait. Urrengo aldiz, agian ez da nire pelikularik gogokoena Spielbergen filmografian, baina ziurrenik esango nuke Spielbergen pelikularik onena dela. Biribilena, helduena, agian, ez dakit serioena, Schindler List, Schindlerren zerrenda, ikaragarria pelikula, oso gogorra, Zuribeltz ikaragarrian errodaturiko maixulena iruditzen zait. Bueno, Zuribeltz aipatuz gaina, John Williams aipatu dugu, Kaminski ere, argazki zuzendaria ere, beti Spielberg nahiko ondoan ibilia, orduan horrek ere badu merituaren parte bat, ez? 1983ko pelikula. Nire inguruan aipatu dut eta hontaz hitz egin bar genula, eta jende asko oraindik ez du ikusi pelikula hau, orduan ikusi zazue, egia da, bueno, seguruta ze humore zabiltzaten, nahiko pelikula gogorra da, Bigarren Mundu Gerratean kokatzen delako, Oskar Schindlerren benetako historioa ardatz duena, kasu honetan Liam Neeson korpuzten du pertsonaia hori, milaka judutar salbatu zituen enpresaburua izan zen, eta nire iruditzen zait pelikula ikaragarria, hotzikara sortzen zait pelikula honekin niri. Ikusi barik dakot, Holokaustoaren inguruko pelikulekin asko sufritzen dudalako, Espainiako Gerra Zibileko pelikulekin, dokumentalekin, ez dakizu zenbat sufriten duten, eta, bueno, merezi badau eta ikusteko bada, bai, baina oso gogorrak egiten zaizkit. Eta esan aldo, nik ustez zalantza barik, gerora ikusi dauzen holokaustoaren inguruko pelikula gehienak, honen ostian etorri zela, honen arrakastia, ikusi zelan, pelikula serizuak eta ondoenikuak benetan, ez? Hori bizi zegoen jentiaren barruan, ez? Buruan sartzeko aleginetzen daben horrek, bazelan, publiko generalarentzako oso erakargarri izan aldira zela, ez? Eta ze tresna beti esaten dugune pelikula bat, negazionismoa kain modan dauzenien, holokaustoaren negazionismoa bentzuten ari garelako azken aldi honetan, eta, azkenien ze tresna egokia izan daiteken, artelan bat, bera mundu osora iristen dalako, ez da? Bai, de hecho, irakurri honik elkarrizketaren bat galdetuz Spielbergeri berari bere ze pelikulagatik gogoratua izatea nahiko leuken, eta bi aipatzen dituz, bat hau, eta gero gaizkak aipatuko da beste bat. Eta zuk zer, orain? Banik aukeratuko, aipatu dugu, Schindler's List, 83an, eta Spielbergek, 83an, urte bardinean, zelan dau posible, ataratzen dau Jurassic Park. Ez que, oin betaukona dina esmartxan ahil, baina, lehen gaztio, olako bi pelikula urte baten zelan aldirain. Bueno, hau ez da, igual, sinematografikoki hainbesterako, ez da aurrekuaren besteko mailan jartzen, baina zine industriari dagokizonez, beste marka batzuk hautzio basan, dinosauruak benetan, ikusi genuzan, zinezgarri ziren dinosauruak lehenengo aldiz pantailan izan, eta nik hau perfecto gogoratze dut, zine esperientzia gisa. Aipatzen duguna, lehen galtzen da hori. Ni hau ikustera lagunakin, kuadrillako lagunakin joan ginean. Titanic eta beste pelikula batzuk ikustera joan ginen mugura zen. Ikusi behar zan eta pantailan dizan, iluntasunean lagunakin ikusi behar zan pelikula bazan, ez? Eta gero, hori, efekto digitalen kontua beha hemen, zelan ez da hartzen, ez garairago, dinosauro horrek benetan zinizgartek, ez? Eta gero, izan zen pelotazo ekonomikua, ez? Bai, merchandising dana. Eta batez hori aipatzen da, merchandisingak, kamisetak, aurretik asmatuta eguana, baina hemen, hau izan zen, izugarri za, eta ez horretan bakarri, gerora ekarri da bena, gero hiru trilogi bat egon zen, eta oin martxan dago, beste bigarren. Baita gaina pelikula arrakasta aipatuta, justo, gero aipatuko duten pelikula baten dira, ete izan zen arrakastatxuena takilan ikusiena historian, baina gero hau iritsi zen eta honek gainitu zuen. Zifra hori Jurassic Park da, eta ze ondo sartu diren Spielbergen pelikula guztiak, guztiak sartu dira oso ondo. Hori oso garrantzitsua da. Bai. Bueno, diskoekin gertatzen da, liburuekin gertatzen da. Kutsu batzuk zarkituta geratzen dienen, esatezu, ze pena, ze hona zan, orain, 25 urte, eta gaur egun, baina... Eta pelikula honez, nostalgia sentitzen da benetzako, jakin bigarren trilogiko, hirugarren pelikule ontsa estrenatzeko dira, eta aktore protagonista hauek guztizak. Aiba! Berreskuratu da bezala, eta ordu, zirkulua izteko ikusiko duguzela barriro.